duela urte batzuk nolabait esateko armairutik atera nintzen bolera bezala. Eta bain berriro atera naiz ez binario bezala, eta kasu hortan bai zailago gain zaitela, ze azkenean ez binarioa izate hori ez da gauza ezagun bat, eta jendeak ez du ulertzen. Askoz gehiago azaldu behar dezu zertzean, nondik izatu zen, zergatik hartu duzu erabaki hori. Siempre he sabido que me gustaban las chicas. He vivido muchos años escondiendo esta parte de mí hasta llegar a la edad de 32 años y decidir esto hace parte de la persona que soy y lo voy a vivir. Esto es algo que se celebra, no es algo para esconder. Neretzako LGTBI kolektiboan parte izatea nere bizitza bizitzea da, aski izatea da. Eta gehien bat ikastea da, gauzak deseraikitzen, ideia berriak sortzen, eta horregatik eskertzea baita ere aurreko belaunaldiei, ba behai esker gaur egun hau lortu dugulako. Bere garaien referentziak falta zitzaizkiten, ze ezagutzen nuen jendea zen parraiten zidetena. Herri txiki bateko naiz, gaina baserriko naiz, eta oso mundu itxie da, ez? Eta esan, ba, ni nire familie jakin arte, ez naiz geldituko. Gure borroka ezin dela bakarrik gure eskubide propioaren edo gure kolektibo propioaren eskubideen alde izan behar, baizik eta kolektiboaren baitan ere pertsona guzti hauek dauden heinean eta gutako asko ere beste zapalkuntza horietatik gurutzatuta gauden heinean beharrezkoa dela beste eskubide guztiengatik ere borroka egitea. Arro. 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 Gaur eta egunero.